Ongi etorriak terrazeoan saiora, Astelenero Aiaraldea.eus atarian, 8:00 elkarrizketak, eskualdeko kultur sortzaileak eta beste 11 kontu gehiago ekarriko ditugu. Eta gaurko honetan ekonomatuan egin du hitzordua eta gurekin daukagu Ainhoa Garaio Segurola, ekonomatuko kidea da bera. Konta iguzu Ainhoa, zer da ekonomatua? Kaixo, ekonomatua bere sortu zen duela urte eta piku, elikaduraren hildoa pizkat lantzeko Laudio eta Aiaraldea mailan, eta bertan saltzen ditugu bertoko eta produktu ekologikoak. Orain ostiraletan eta larunbatetan irekitzen dugu, eta baita badaukagu erosketaz aparte taberna eta jatetxe zerbitzu eta asteburuetan. Eta orain, azkenengo gehigarri moduan, larunbatetan hasi gara egiten Abastos plazan kultura ekitaldi desberdinak, Euskal Herriko sortzaile desberdinekin. Gehienak musikara doaz, baina ez dakit. Beste hainbat materia ere landu nahi ditugu uda osoan. Aiaraldea ekintzen faktoriatik beraz beste egitasmo lan bat jarri duzue abian, elikaduraren aipatu diguzu, tokikotasuna eta Euskal Herriko produktu jaki ekologiko gain, sortzaileak ere oso presente izango dituena. Asteburutan Laudion irekiko duzue denda, baina interneten ere badago eskura, ezta? Bai, orain arte izan dugu online egiteko aukera, baina hemendik aurrera pixkat uda arrarotxo bat izango denez, eten egingo dugu irailera arte berriro. Eta irailean ja hasiko gara martxan ekonomatua eta online denda irekita. Udako eskaintzan beraz kultur programazioa erantzi diozue, baina urtean zer zuen asmoa zein da? Gure asmoa da, esan bezala, elikaduraren lan hildoa, hainbat aisialdira biltzea, eta baita egunerokotasunera erosketa denarira. Asteburu honetan Iker Lauroba izan zen Abasto plazan, ekonomatuan, hurrengo gonbidatuak zeintzuk izango dira? Ostiral honetan daukagu Abere eta abuztuaren lehena, larun batean, Jon Gurrutxaga eta Urbi Lartola ditu laguntzan. Eta horretaz aparte, pixkatu gogoratzea, aukera barazki jale eta haragi jalea daukagula ekonomatuan, burgerrak, pizzak, patatak eta hainbat edari. Hortze gonbita beraz, ostegunetik larun batera ekonomatuan bisita egiteko eta bertako produktu ekoizle eta sortzaileak ezagutzeko.